Joan den astean, Astigarragako udalak amabi proiektua aurkeztu zituen eta un mila euroko aurre kontua proiektu horietako bat edo batzuk aurrera ateratzeko. Kontu eda, Astigarragatarrek aukera dutela bihar arte proiektu horien artean bat edo batzuk aukeratzeko. Alegia, eun mila euroiek nora bideratzea nahi duten esan dezakete ideia bikaina udalaren eta erritarren arteko harreman asendutzeko. Astigarrako plazan gaude demarri dotore askoz inguratuta, baina gaur ez gara etorri idiprobei buruz jardutera. Astigarrako udalak eun mila eurotako partida bat gorde du, herritarrek zuzenean erabaki dezaten zer egin diru horrekin. Azte honetan, haute zontziak kalera atera dituzte, eta gaur, astigartarrak boska ematen ari dira. Betxatu genuen partida bat gordetza aurre ontuentan eun eurotakoa, herritarrek zuzenean erabaki dezaten zertan gastatu ez. Ordun bi fase desberdin egoan dira prozesu honetan, lehenengo fasean, herritarrei emantza eh, aukera ba, eskaera desberdinak egiteko, herrien postontzi jarri dira eta bertan herritarrek ba beren eskaerak egin dituzte. Gu jaso egin ditugu udaletxean aztertu ditugu teknikoekin ikusten, a ber, ekonomikoki ta teknikoki bideragarriak dian edo ez. Orduan ba azkenean 12 proiektu atera dira aurrera. Eta orduan barritarrek 12 proiektu e, e, artean aukeratu bar dute eta orrun aste guztia da emate ba bozkatzen proiektu horien artean. Badago auzo baten urbanizazio lanak egitea, kiroldegian e, dirua inbertitzea, plaza baten berritze lanak egitea, gero ba, eskara bat egontzan ere bai skate park bat edo patinatzeko gune bat e, irekitzeko arena, gero badago ere bai ba, aur, aurren parken ba, birmoldatze bat edo berritze bat e, bideratzea, Orduan, ba, denetik badago badago jubilatuen etxeen handitzearen aukera ere bai, bueno, denetik dago adin guztientzako eta pertsona guztientzako aukera bat daude. Ba, ondo, gila esan bai, parte hartu balima dezakegu, bai bai, osondo irutzezait. Jakin aleik zen alde motatu zuen, no? Bai, kiroldegiko obran alde. Bai, pixka berritzelanak edo txukuntzelanak aiteko kiroldegian. Jendeak ez duen sinisten politikoetan, momentu honetan, ba, nik uste, ba, garritasuna irabazteko eta gauzak herrian ondo egiteko, nik uste gauz ezinbestekoa, tresna ezinbestekoa eta oso garrantzitsua dela. Herritarrak ejatzen dira sekula etzaiela beraiai galdetzen da horrela, beraz nik ustez, eh, ondo hartu beharko luketela, omos. eta parte hartu beharko luketela. Eta nik animatu egiten diet, hemen gaina parte hartzera. Hendek gero, ozan, e, artian da, ba, jendia da, oso ondo, ondut zai, hola, kostuatzea jendia, ba, zer ahidun, eta ze gauza dia behar dian erbin, ikastolako aterpia jertzia, bat, netzako. Eta gero zarrentzako beste oe, zeak iteko, eta bankuratzeko instalazio joke, eta hori bai. Hola, ite dute maso menos mundu guztiak nahi duna, Osea, herrian, herrian, e, opinioa kontatzen baldin baute, ba, jendia poziko sentituko, ah, ozakit. da, hola no se, ikustea herritarrek nahi dutena. No? Zuek boska man zue? Ez zain ez. Ez zain ez, larun bat goizian. Eta ze proiektu naldeiteko asmoak azue? E, Oen dikan pentsatzen nahi nahi, ezakit. Ez asko daude, eta ezakit. Zubego? No? No, ez ezakit, ondo pentsatu behar da. Oen ez, ez. Zeren egun ba, hauetan presakan nabil eta ikusi dut pare bat aldiz eta ez zin da sinizena izgalditu. Azmoi bakazu? Bai, bai. Bueno, berez ez naiz herrikoa. Ez dakit herrikoentzako da bakarrik den. Ni hemen lan egiten ez. Ezen izan dez bozkatu hemen bizinez, baino andika ez nago horreldatuta eta ezin izan dez ez bozkatu. Azken gustatuko litzek zurei. Kiroldegia o osateatzia. Bueno, ba aurrentzako ludotekat momentu honetan ba eskertuko nuke. Nik eskaileroek esango nuke. Eskailero eskatik, lehenbizi entzit entzituztenian den ara aski entzituzten. Hortzen neroen izan, lemiziko zean. E Einda da ze hortzen hortxe izan. Eta ez nuen buruak jo, milagroa zalako. Ez ne, ne botu, bukatu zituzten, eh? Txatik anbako etxabea nahi du nahi txauta. Dena berdinak. Gauz asko, esan, ardu baino lehenuo. Eta gero, ez dut behar nahi dute nahi txauta. protestatzea jute bali mazea, Sí, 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 Eta gero, no, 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 no. Azte eta larun bat abitartean, bi multzotan banatutako amabi proiektu ezberdinen artean autatzen ari dira aztigartarrak. Haietakoa bat atere arantzazuko ama ikastola honetako jolastokian, aterpe bat jarriko dute. Aztigarra gatik, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean. Beno, ba, asti garragan bakarrik ez, zarautzen ere, ideia bikaina izan dute bizilagunek aurri kontuen inguruan dituzten iritziak biltzeko. Udalak zazpi postontzi jarri ditu herrian zehar zarauztarrek euren iritziak plazaratu ditzaten. Nena dela, eh? badago aukera internet bidez ere iritzia emateko, zarauz.info atariaren bitartez. Hemen ikusten duzuen postontzi honetan, zarauzarrek otxaiaren amairur arte haien proposamenak helarazu ditzakete aurtengo aurrekontuei dagokionez. Baina, zer da zarauzarrek eskatzen dutena? Ba, orain momentu txikizioa txikizio gentzako izango izateke. Edo, ez dela zerbitzu zerbitzu beharrezkoak, ez? Pues guarderia, e, gauzak Pasko eta... asko daude. E, ni gasiko nitzen, bueno, jendi launtzen. Eh, egoera hauetan jendian ekolarri daude eta bueno. Ba, ni udaletxe eskatuko nion otakentzia. Eo bentza eta gehiago jartzea pagatu gabe izateko ze zarautzako txeken etortzea da un martirio. Orientazioa dago hemen udarako laneako bakarrik eta enpresak eta aldan albutzita zeuden ez, eta neguen zer, ez, lanik ez dago. Gehien bat, e, lana sortzeko, eo, zeo zer, ayuntamentuan e, e horri balaike. Postantzi ez gain, udalak, amala bileran antolatu ditu herritarrekin haien proposamenak jaso eta martxan jarri alizateko. Hauzuetan batez ere, ba, bueno, asmoa izango litzake, hauzu hortako ikuspegia aurrekontutan ere txertatzia. Zein da, ekimen honen helburua ekimen guzti honek edo prozesu guzti honek azkenian bi helburu nagusi edukiko lituzke. Batetik gardentasuna izango litzake eta bestetik baita ere eraginkortasuna nikuzpegia ere zertatzia e, nahiko ginuke. Eta Inaki hau da lehenengo aldia egiten duzuena, hirugarren aldiz egiten ari zarete eta bultzatzen ari zarete ekimen hau, jendeak orokorrean herriak zer eskatzen dizue? Eskatu danetik, E, izan daiteke proiektu, bueno, ba, herriantzako proiektu estrategiko bat izan daitekena, ba, izan industria gune berri bat edo errepide berri bat edo dan eta baita ere, nire etxe ondoko zuaitza, nire etxe ondoko baldosa. Bada, ekimen honetan parte hartzeko beste modu bat ere, zarautz.info plataformaren bitartez. Zarautzetik, nahiara gago Euskal Herria, zuzenean.